ziur noizbait ikusi duzula evoluzioari buruzko dokumental bat. Eta ia ziur kontatu dizutela evoluzioa. Lehenengo zeluletatik, hortik zelulanitzetara, animaliak ondoren, nolatera ziren arrainak uretatik, lehen ugaztunak, primateak eta azkenik, txinpantzearen antza duen izaki batetik pasa ondoren, gizakia. Ohikoena hori da. Eta historikoki izan dugun evoluzioaren ikuspegiarekin bat dator. Evoluzioa eskailera bat da. Eskala naturae, non maiaz maia perfekzionatzen joan garen, harik eta evoluzioaren maia gorenera iritsi arte, gizakia. Evoluzioa horrela saltzea logikoa da, izan ere denbora iraganetik etorkizunera mugitzen da beti. Baina evoluzioari buruz horrela hitz egiteak badu arazo bat, pentsaraztea gu garela evoluzioaren helburua edo izakirik evoluzionatuena. Zail honetan eskailera albo batera utziko dugu, eta beste metafora hobe bat bilatuko dugu, zuhaitza. Pentsa hosto bat espezie badera, izan daiteke gizaki bat, sagu bat, onjo bat edo kaktus bat. Hosto bakoitza adaska bati lotuta dago, eta adaska bakoitza gero eta lodiagoa eta sendoagoa den adar bati. Adar guztiak daude biziaren enborrera lotuta. Horrela, ez dago hostorik evoluzionatuena. Gaur egungo hosto guztiak biziaren hasieratik onaino iritsi dira. Hosto guztia daude euren ingurune eta bizimodurako evoluzionatuta. Hau gure arbasoak da, gure hostotik izaki bizidun guztien zuhaitzera bidaia bat. Jarraitu ikusgela bidaia hori elkarrekin egitea nahi baduzu. Urren arte!